Bai. Hau kontratu barru zegoen. Nahiko euri. Honia momentu bat. Bertan ekoiztutako elikagai ekologikoa dela, hurbilekoa dela, kalitate handikoa, koherentziaz betea eta bertako landa garapena bideratzen duena gainera. Euskadiko nekazal... Egunon guztioi, eguerdion dagoeneko eta benetan eskerrak ekitaldi honetara konbidatu izanagatik. Andonik esaten zingun, gainea, egun askotan jarri duzu egoldi txarra eta gaur primerakoa, beraz pozgarria. Gaur eskerrak bereziki hemen kontseilua osatzen duzuen guztioi, azken finean elikadura ekologikoa bai, baina guztiok elkarrekin egiten duzuen zerbait. Eta gainera bereizgarri izango dan marka bat, bereizgarri izango dan zigilu bat jartzen duzue merkatuan. Eta eskertzekoa da egiten duzuen lana eta esfortzua. Arantxak aipatu du, ze buelta eman ditun zigilu honen nolabait pentsatzeak eta gero osagarria jartzea, kontenidua jartzea. Nik uste dut hori dela egiteko modua eta eskertzen dizuet benetan. Gaurko aurkezpen honekin gainea urrats garrantzitsua ematen da. Aspaldiko lana da, 15 urte esan duzu, 15 urte azken finean urtez urte egunez egun asko dira. Eta sustapena egiteko eta aurrera produktuak ateratzeko eta horrelakoak ikusteko benetan atzetikan lan ikaragarria dago. Eta momentu honetan, aipatzen zenuen baita ere, bertakoari garrantzia ematen ari gerala, eta ikusi dugu pandemiaren hasieran batez ere etxean geundenean, konfinatuta geundenean, bertakoari ikaragarrizko garrantzia eman zitzaion, izan ekologikoa, izan ez ekologikoa, baino bai bertako produktuari, gertukoari, izugarri eskertu genuen egiten duzuen lana egunero, baina sentsazioa daukat, eta zuek seguru nik baino gehiago edukiko dezuela, berriro ere ari gehala astutzen bertakoaren garrantziaz. Eta nik uste horrelako zigilu bat, horrelako marka bat, eta bai instituzioen ikuspegitik, baina batez ere kontsumitzaile geran heinean bertakoari berriz ere garrantzia eman behar dugula. Badakigu askotan zerbait garestiago dela, baina hori ez da aitzekia. Ohestu izan behar aitzekia, nolabait garrantzia jartzeko gertukoa eta bertakoaren alde. Beraz, bilakaera bai, interesgarria, ekoizpen desberdin bat, baina nolabait murriztua egon daiteke, leheno Xabierrek esaten zuen almazena behar dela, baina baita ere eskaparatea, almazena eta erostea etorri behar duenak ere behar dugu erostea joatea. 2014ean hasi ginen gogoratzen dut Jaurlaritzatik enekekin batera, nolabait ekoizpen ekologikoa sustatzeko plana martxan jartzen. Zergatikan konbentzituta geundelako ikaragarrizko aukera zela alde batetikan, baina baita ere hazkunderako aukera bat eta ikaragarrizko espazio bat zegoela. Kontsumitzaileen aldetikan eskatzen ari zelako produktu ekologikoak izatera eta bagenuelako aukera bat zentzu horretan. Eta horrekin jarraituz, 2020 urtean, nolabait planaren edizio berriarekin batea, Neiker baita ere izan genuen, ASI eta BCC-ko teknikariekin eta zuekin batera nolabait elkarlanean bultzatu nahi izan dugu guzti hau. Ze nolako nekazaritza nahi dugu, zer
balio izango ditu nekazaritza horrek, zergatikan ze balio horietan oinarrituko da erosketa egitea joaten dan pertsona, seguru nago. Ez bakarrikan ikaragarrizko itxura daukalako, baizik eta balio batzuk daudela atzetikan. Eta nik uste dut gizarte bezala konturatu gea balioei gero eta garrantzi gehiago jartzen diegula, eta zentzu horretan balio horiek ere ekologikoan sustatzea badago oraindikan eta merkaturatzea aukera bat da. Garapena azkenean merkatuan jartzea eta horrekin batera enplegua sustatzen dugu. Enplegua zuen familiak eta zuen garapena sustatzen dugu. Datu batzuk aipatu ditu Arantxa berak, nik uste dut hasi ginean 2014 urtean oraindikan ez zinaten 400 ekoizle izango, gaur egun 700 bazerat, zertxo bai gehiago, 707 dakat datu bezala, baina 700 inguru, ez da bikoiztu, baina bai asko hasi da eta nik uste bide hori jarraitu behar degula. Eta guretzako garrantzitsua da baita ere azpimarratzea, nolabait ze nolako aitorpena izaten ari dan, Europatikan ere sustatzen delako, eta politika berrian, nekazal politika berrian ere asko sustatzen delako, baina baita ere nolabait modu berezi batean lotzen delako Europak markatzen duen itun berde horrekin, ez da bakarrikan ekoizpen ekologikoa, baina bai da zati garrantzitsu bat eta horrei ere eman behar diogu. Azkenean, fakturazio volumena azten dijoa, baina nik uste oraindikan badaudela aukera asko. Eta aipatzen nun itun berdearekin ari geranean ikuspegi orokor batetikan ari gera lanean, Europak ikuspen orokor batetikan egiten du bere Green Deal famatua, baina nekazaritza guretzako Euskadira ekarrita zati garrantzitsu bat da. 5 arlo lantzen ditugu eta bat nekazaritzarena dela, eta baita ere gertuko produktuena, bertako produktua, eta ekologikoak hor badu bere zerregina. Erronka handi bat jarri dugu 2030 urtera begira, eta zuen lanari esker bai, baina aipatzen zenun baita ere Arantxa publikoak eta pribatuak, hau da nekazaritzak eta administrazioak badaukagu zerregina oraindikan, ze jarri genuen 25% ekoizten den 25% ekologikoa izatea, eta hori suposatzen du ikaragarrizko erronka gure herrian. Decía en castellano que el compromiso, hoy en euskera, que el compromiso con el Green Deal europeo, gure itun berdeak ere, que tiene diversas líneas de actuación y una de ellas, desde luego, es la de un desarrollo agrario que sea inclusivo y que sea sostenible, también en el ámbito agrario. Tiene 5 líneas de trabajo y una de ellas es el ámbito de la producción agraria. Una apuesta que hacemos también desde la parte de alimentación y en el que necesitamos, como en cualquiera de los otros 5 ámbitos, y también voy a poner uno que se está trabajando mucho y que estamos hablando mucho, como en el de la energía, pues la introducción de todos los conceptos de modernización, sí, pero la cercanía, la economía circular, el que seamos capaces de generar cada vez menos residuos, de reutilizar todo lo que generamos y, desde luego, de cuidar el medio ambiente. Y la producción ecológica es uno de los ámbitos en los que tenemos que poner especial cuidado para producir. Y ya lo estáis haciendo, no quiero decir que no lo hagáis. Tenemos que poner especial cuidado desde las administraciones para que ese cuidado del entorno natural y la biodiversidad también sean uno de los ejes en los que tenemos que continuar trabajando. Necesitamos mayor producción de alimentos ecológicos, es verdad. Tenemos mucho camino por recorrer y nos hemos puesto un objetivo muy relevante en el que tenemos que trabajar juntos. Con una actuación más intensa, más intensiva si cabe, porque ese 25% de producción ecológica todavía no lo tenemos cerca. Esos alimentos, la producción de estos alimentos que ya estáis haciendo, como la producción de energía, son compatibles con nuestro entorno. Los tenemos que hacer compatibles y los tenemos que hacer de una forma adecuada. Bateragarriak dira, gure herrian, gure herri txiki honetan bateragarriak egin behar ditugu, eta sustatu egin behar ditugu. Eta horretarako bideak jarri behar ditugu, eta nik uste gaur jarri duzuten bidea egokia dela. Bide lagun izango gera, baina baita ere jakin oraindikan badaukagula zer egin eta nola egin. Zuen buruan dago aspalditikan ingurumenaren zaintza, biodibertsitatearena, bai,
Baina lortu behar duguna da gizarte osora pasatzea eta gizarte osoak ulertzea hori dela egiteko modua eta egiteko modu egokia benetan etorkizunean jarraitu behar baldin badugu gure herri txiki hau mantentzen eta ondoko gure seme-alabak eta gure txikiek izan dezaten benetan herri egoki bat. Nik uste dut badugula zer egina, bidea markatuta dago eta orain tokatzen zaiguna lan egitea. Beti bezala, herri honetan beti tokatzen zaigu lan egitea eta orain ere bai. Beraz, nire aldetik besterik ez zorionak, orain arte egin dezutenagatik eta animo oraindik bide luzea daukaguta elkarrekin egiteko. Eskerrik asko.